San Pedro egunaren bezpera dugu gaur eta nora etorri gara? Lekeitiora, herri ikaragarri polita eta gainea ustot jende jakintxuare badagoela hemen. Bueno, hori da gaur aztertu behar deuna. Hombre, hor Rubio horrek igual... Torri. Iepa, Rubio. Epa. Euskalduna, ezta? Bai. Bost bai ez lehiaketa, zautzen alduzu? Bai. ETV batekoa ikusten duzu? Bai, zautzen. Ba, gizu zeinen erraz irabazten da dirua, ezta? Bai. Ba, aizu, nahi izan ezkera aukera baduzu. Bai. Ingo zenuke? Bai. Ah, bai, ba, venga, bost baiet. Eta aurra? Aurra... Bestela nik zainduko dut, bestela, lasai. Torri butiko? Mira, fugune jolastu berrila, torri. A ver, torri pixkat. Mira. Mira, paretan enkontra, txaka. Tuzu nahi? Txak. Nio butiko jolastu. Tuzu nahi? Tuzu jolastu nahi? Txak. Bueno, ba, Rubio. Bai. Antxe, bi Rubio, Euskal Telebista. Izena? Gorka. Gorka, nungo zea? Lekitxarra. Lekeitzerra eta errealeko kamisetarekin zer dau? Beti aldrebez bat onbida berri izan da. Entzun barko dituzu orduan, Bai, baina bueno. Aurten ez dut. Aurten errealako du bukatu dut. Aurten ez dut. Eta atletikek nahiko lan, sorte hon. Ados, azite zen. Denbora, zein film sagatan esaten da Sayonara, baby? Terminator. Denbora. Ikusten zu hor Arnold Schwarzenegger eta hori dena. 5 segundo besterik ez, eta bueno, nola zen gainatu zu betarrokoak eta dituzu, nola? Taka. Jarri hola, berak nola erranguluka, berak. Sayonara, baby. Oso, zuzen, oso ondo, €1, venga, txalotu. Bueno, ez dakit zertan egiten duzun lan, baina, bueno, antzesten eta... Irakaslia. Irakaslea zea? Antzerkitaldia igual. Baita ere, orduan aurrekin eta gero teatro eta egiten. Kaleko egiten dugu, bai, piroteknikin. Hemen bertan, Lekeitxun bertan edo? Hemen eta Bilbonen gendun etxegarri parkean, Lekeitxoko da aurroa gara, zu piroteknia eta Bai, Irunen eta badiro lakuak. Bai, bi talde gauz. Irunekoak eta gu. Hor, gazte guztiak ikaratzen eta hola, ez? Bera, jarra izagun, denbora. Nola jarraitzen du abestiak? Zure txatilargia lapurtuko... Paso. Paso, bestela galdetu oso... Bai, seguro, que zazpiren kantada oso zaguna. Bai, denbora. Hoi segundu... Paso. Lapurtuko nuke gauero. Bai. Zazpiren abestia. Nuke gauero. Eta zu itxu zaude. Nananananan. Ez dut gehiago kantatu zen, bestela zikude barrezka. Beraz, ez du asmatu. Ze pena. Venga, €1, Patrikara. Hau ez pausa asmatzen. Ez dakit zer egingo zaituzen hementxe Lekeitxon. Ba. Ikutezakon, denbora. Zein euskal dantza egiten da Lekeitxon, San Pedro egunian. Kasarrankia. Denbora. Izan galda horrela. Esporte. Bai, zuzen, oso ondo. Bertxe €1. Da portura meia, baina berunaz. Eta gero, izugarrizko giro izan dugu, ez? Bai. Zapatu da. Lemiztiko mesara Juan, ez gauza guztio, Ez dakit. Baga, denbora. The Beatles taldeko zein kide doa oinutxik Abbey Roadeko argazki ospetsuan. The Beatles taldeko zein Zu seguruak izu. doa The oinutxik Beatlesen Abbey Roadeko Roadeko argazki ospetsuan. De Beatleseko Abbey Roadeko lakuan, nor zuten hain kautsik. Beatles ari nahiz, baina hainkautzi McCartney izango da, ero McCartney, Lennon izango da, ez, beha zantra duena. Ez dakizu, ez dakizu. The Beatles. Argazki oso ezaguna da. Geldi. Bota erantzuna. John Lennon. Seguro? Paul McCartney. Paul McCartney bai? Paul McCartney bai. Denbora. Harina ez laguntzen bastante, Joder, hori Beatles salia dela hori. Hori, zukerran, The Beatles eta... Bai, esan dut eta Abbey Road eta Ana, baina. Zein da lehen dagizuk izena ateratzen zezuna? Paul Paul McCartney, ezta? Bai, oso ondo, bere izan duzen. €1. John Lennon. John Lennon. Bueno, minuto bat eta 4 segundu. €40, ezta, Patrika? Bai, Bueno, jarretu behar jo, denbora. Zein fruitutatik ateratzen da patxarana? Zein fruitutatik ateratzen da? Bai? Bai. Seguro? Bai. Denbora? Patxarana eaten alduzu da? Bai, gustoko. Uruko salia nahi gehiago, baina... Bueno, Urujo, edari fuertia. Horti bataraten da patxarana. Bueno, endrinak edo basaranak, zure ustez? Bai. Bai. Bai, zuzen beste behin, oso ondo, bertxe €1. Ondo. Tabernero izan, así que baki zela.
Minutu bat eta 13 segundo. Beraz, bueno, gainekan, 3 minutu luze eta 60 euro ja Patrikan. Bai, 60. 60, bueno, oso ondo, jarri dezagun. Bueno, patxarana Bazkaldo ondon eta lasa hartzeko. Pare bat kopa hor. Pare bat, dena beren neurri. Dena beren neurri. Bai, da kotxerik hartu bez. Zela horrengo gunean izaten altzun buruko minak. Igoitzen da, bai. Ikaragarriak. Mira, ondartzan gaude ja, ze politia, mira, behin portua. Bai, portua. Denbora. Gigabat zenbat mega dira. Gigabat. Zenbat mega. Mila bai? Bai. Bai, seguro? Bai, seguro. Bai? Denbora. Zertzea, horre irakaslea bai, baina informatikari zalea edo lizentzia satxeatze. Orduan, gigabat, 1000 mega. Bai. Bueno, errango izut. Ontzat emango dut, baina bereziki dira 1024. Bueno, ondo, 1000 inguruan oso ondo. Venga, 100 euro, venga, oso ondo. Taka, bertze 100 euro. 80 euro. Minutu bat eta 24 segundo. Dia 1024. Vale. Bueno, 1000 inguruan 1000 da erabiltzen den zifra, eta bueno. Hau bere jakingo duzu. Usto, espada hemengua ingurukoa da. Denbora, nor da egun Eusko Jaurlaritzako Ogasun eta Finantza Sailburua. Nor da egun Eusko Jaurlaritzako Ogasun eta Finantza Sailburua. Ondarrutarra da. Ondarrutarra, ezta? Hori da. Banekin hemen ingurukoa zala, eta dauka abizena nahiko luzia. Ondarruko hori, Ogasuneko hori diputauen izena, hori... Nor izango te da? Eusko Jaurlaritzako Ogasun eta Finantza Sailburua. Hau gaina Madrilen ibilitako da. Urte asko izango da diputadua. Ondarrutarra gala bai, baina. Bueno, hemen txeda bil Gorka. Bueno, venga, Gorka, abizen oso luzia, tipua... Paso hangot. Paso? Bai, zepadakin hor da, baina ez zartzen burura... Baina esan izen bat edo... Ez, zotut izango. Ez, Madrilen ibilitako da, Bai, diputatu badakin bat. hor da, antio joduna... Hori da. Zagutzen duen hor da, baina Orduan, izena... paso? Paso! Ze pena, daukazu horre... Bai, hor dauka, baina ez dut torreko burura, ze holako izen erraro bat da. Bito eta zortzi. Dauka, abizen luzea. Gatza Gatxaberria, ez? Gatza Gatxaberria, Ricardo. Ricardo Gatza Gatxaberria. Bai, bakin hor dan, baina... Oh, ze pena, bueno, hoi euro galduta, mutilak? Bueno, zien bardeo. Bito eta zortzi, 60 euro. Bai? Bueno, eta bainekan denbora ardia, gutxi gora bera. Ondo. Kirolari altzea. Gustatzen jat. Bai, mendigata, gustoko? Bai. Bai? Bai. Bai, ikutu zagun. Denbora, zein herrialdetan dago Kilimanjaro mendia? Herrialdia, Zein herrialdea? Bakizu, Afrikan dagoela. Bai. Eta Kilimanjaro. Haude, 8.000koak, gero Aconcagua 7.000koa, hortzen goian ibili ginen, eta hau da, ondotik altuena. Kilimanjaro, 6.000 baina. 6.000 eta ez da izen bat, 6.000 inguru metro lako zen. Horti. Aconcagua ja baditu jaia 7.000. Kilimanjaro, India. Izango ditu 6.000 eta piko lako. Jaro dago Kenia. Kenia. Bueno, Afrikan dago, Kilimanjaro. Kena dugu Aconcaguan eta gailurra ingenun. A ber, Kenian dago. Kenia seguro? Bai. Bai? Denbora. 3 minutu eta 8 segundo. Kenian. Bai. Kilimanjaro. Bai. 8.000koak, gero dago Aconcagua 7.000 metroekin, eta hau da urrengoa. Zago, euskaldun bestagot ikustia, baina beste hori 4ko rubizu bai. Ah, bai, hori da, Calleja. Bai. Calleja, askotan horrekin konfunditzen daute. Bai. Niri zegoaz, así que... Ah, bai? Zerra, a ver. Hain berdinak algea. Bueno, hau da Julian orraiztuta. Bueno, ez dago Kenia, baizik eta Tanzania. Aurre, joten. Bueno, zein bar digu. Venga, 1 eurone Patrikara. Ordone, Julian Jantzi de Ketxerra. Bai. Hombre, eta Rubi hori zer da, benetakoa edo laguntza pixka batekin? Zeure mogura laguntzia. Laguntza pixka bat dago, metxe batzeko daude, ezta? Naiz eta udan. Argitxu. Bare, asko, euskarekin eta. Bueno, 3 minutu eta 8 segundo. Denbora, ingelesezko zeritz erabiltzen da kirolean joko garbia adierazteko. Ingelesez, joko garbia adierazteko. Juego limpio. Bai, juego limpio, joko garbia. Ingelesez, ze hitz erabiltzen da. Juego limpio inglesez. Juego limpio inglesez. Horti, zuk inglesez juego limpio, hori UEFAn erabiltzen da dena. Juego limpio, txo. Eta epite manda zure parte. Esan. Fair play. Fair play. Abentsa etor Gorka, ea asmatzen duen. Horare aurrera dijoa. Listo. A ver. Fair play. Fair play, denbora. 3 minutu eta 57 segundo. Bai, zuzen oso ondo, berte bai euro. Hori askotan entzuten da. Julen Madinak eta debatetan askotan egiten du. Hor fair play. Bueno, ingelesa, baina askotan erabiltzen den hitza da.
Bueno, jaitxu lau minutu. 3 segundo falta lau minutu, laugarren minutua betetzeko. 60 euros, okerreko naiz, oso ondo. Denbora, zein kiroletan aritu zen Jorge Fernández aurkezlea? Baloncestu, Seguro, zazkibloian, bai? Bai, joder. Denbora. Baloncestu izan zelako. Bai, zertzea, zalea? Claro, zalea da jokalari izanikoa. Bai, nun jugatzen zu ba? Bai, lekeitxon da, gero tabirakon da gazteizen bai. Eta zertzea, base edo joko banatzaile edo? Azin izan base, gero alero eta gero pivot. Eta gero pivot, bueno, espazea makillora juten ondo. Ez. Bueno, saskibaloian nahitu zen Jorge Fernández? Bai. Bai, zuzen, oso ondo. Jak, eta Jorge Fernándezek ez duzu antzarik, ez? Ez, eta Zu bakarrik, Julen Jantzekin bakarrik. Igual altuean, baina. Ez du, gu baino altu bada, Kriston mutiko puta. Bai. Bai, saskibaloian nahitu zen, ez dut, Baskonian, eta azkenian Belaunean arazo bat eguki eta utzi bere izan zon. Meniskuta hori apurtu basan. Eta bueno, saski ez da saskibaloian ondo motlatuko zen, baina gaur honen... Programano beto. Oso ondo, gaina Kriston txollo doka. Jorge, eskubinak hemendik baina uste dut gaina montan makina dabilela tope. Bai, Ba, uste dut baietz. Denbora, zein disiplina artistikotan izan zen ezagun Jan van Eyck. Jan van Eyck. Ez da futbol jokalaria, saskigo, bueno, profesionalki. Zakit, Holandan ez du jokatzen behintzat. Jan van Eyck. Venga, bota, galdetu besto, bilatu aberra, perfila edo... Holandoko norbait topatzen baduzu, bota bezala bat, disiplina bat, bota. Ziklismoan bai? Bai. Errandizuta ez dela kirola? Dantzan. Dantzan bai? Bai. Dantza bai, eta kaxarrankan, aritiko da, Gosto ditxo, Bueno, lau eta goita mesortzi. Jan van Eyck, holandarra. Jo, noski, oso zeguna da. Margolaria! Bueno, garri, 20 euro. Pikaso batzu bakarrik. Bueno, lau eta goita mesortzi, orduan 22 segundo falta. Vale, listo. Bat bi azkar, bat ola laguntza bia zen eskero. Egin dugu, bale? Denbora, zein da Rosen Lanbidia, Friends, telesailean. Rosen Lanbidia. Muitu bestela, venga, galdetu, hau oso telesaile ezaguna da. Friendsen, Friends. ikusi internetia. Venga, 5 segundo, venga. Paso. Ba, erran bat. Esan got, psikologoa. Denbora. Mira, lauta berrogeita mezortzi. Friends, bai, hor taberren guruan, eta ontxe batzu juntatzen ziela, batzu ziren tabernariak, eta ondokuak, etzien denak tabernariak. Ez. Eta zuk izan duzu? Psikologoa. Bai. Izan zitekeen, baina ez da, baizik eta paleontologoa irakastia bera. Zu bezala gainera? Asentateko mobilan. Zein bardeo, bueno, karro 20 euro, hola xen. Orduan, zen badiru? 40 euro. Bueno, txaloto bardeo benemiziko, venga, 40 euro. Zaten altzen obekio, berroi patrikan, 80, lortzen aldituzu, baina noski. Horretarako proba bat egin ditun bia. Orduan ez dakit prestado den, ala ez, denak altzeko arrisko ere badago. Bikoitza lasterrez, hori da joko. Bai, bikoitzen got. Bai, zoteuki zer boltziluan, así que berroi galdu ezkero ere, ez asko ere galduko. Venga, orduan bos baietz. Bitzarko potie. Venga, oso ondo. Beha, zuzendari, prestau proba eta berrea gure Rubio honek suerte daukan. Arraina garratzeko, boizuan karro urdinura? Bai. Bueno, arraino jun. Bai. Karrura hartu. Bai. 3 pertsonaekin kargau. Bai. Eta onaino ekarri. Vale. Eta hori dena egiteko 3 minutu. Vale? Ara joan, bertan kargatu, ez aurrak. 3 pertsona, ekarri, dena 3 minutan. Eta proba hasiko da, 3, 2, 1, ekin! Bere gorkita, lortuko aldu. 3 pertsona, karruak ere badu bere karga, 3 pertsona. Denbora asko du, 3 minutu dira. Zumate baina denbora asko da. Neskak 3 pertsona, ja. Ja. 3 pertsona, ja. Ja. Sartu hemen karruan. Sartu, 3 minutxo bakarrik ez. Mira, bi neska, ja. Montejo, sartu mesedez. Sartu. Venga. Mira, 3 garrana, ya está, 3. A ver, denbora. Mira, badu karga. Venga, Gorka, venga. Venga, uretzen honik gabe. Ja, bihurgunea, a ver. A ver, venga, azkar, utzi lekua. Utzi lekua. Venga, Gorka.
Azkar, onaino. Onaino, a ver. Denbora! Bueno, eskerrik asko irugote, Jarri mentxe nire demuzte, jarri mentxe lasai, hori gabe. Bueno, gidari hona do? Bai. Ustot larri bili direla gorka. 3 minutoko tartea zenuen. Ordon, ze uste duzu? Larri, denbora barruan. Bai? Agien dagozu errekord mundiala eta dena. Eina, nor daki? Igual. Bueno, barrango dizut, denbora barruan indula, proba gaindututa, oso ondo. Beraz, bertze, hogei, eta bertze, hogei, berrogei, berrogei, 80 euro. Eta erailuteko denbora, minutu bat eta 14 segundo. Beraz, artista, 5 baiet. Kasu honetan 80 euro.